Zeuri, emon duztu susturen bat inoz ariek? Sustu, nahu jo, esango rot. Bai. Sustu bai, baina, bueno, defendi dute me jakinen bida, torerun modun de, ikusten mozue urrinetik ez albeta zara, oin, albotik bai, ezera, albotik iule, ardilleri kolpeten nahuela, izaten da peligrosue, ardilleri kolpeten nahuela, iule, bera ardille erkera bada, bestie, arrile, etorrik albotik jotie, bai, inoz, izterrin jota, baltzunetxu edo golpe desenti, baina ostantzin holan peligroko eserik ez. Baina beste batzurita pasoiak ez, golpe galantak hartzea eta... Beste batzuk, entzugun? Bai, inkluso, atzetik jota, zila derro dezen gautako pastori bebadire, holan, deskoiote, jo atzetik eta hori peligrosu da, baina neuri etxatea zertau. Holan, urrinetik ikusi eskero, datorrela, norbera gana datorrela, ez zuti dauna. Norbera lurrin etzun eskero, ordunia ez da baiten. Usainetik gatzen da eta ez da baiten. Baina zutu ni basaz, jota gaurtitxe zaitue. Baina ni neuen holan jaurtiki. Albotik, ardizeri golpek eran, hor bai, peligro. Baina ostantzin, normalin ez da paestan ezer, ez da paestan.